Hainbat urteren ondoren, iritsi da Goierrira ikasle mugimendua. Ikasle abertzaleak sortu da, eta agerraldi honen bidez, 2013-2014 ikasturteko edukiak eta alternatibak adieraziko ditugu. Hezkuntza sistema honek inposaturiko kateak austera gatoz, Euskal Eskola Nazionala eraikiz. Interes espainol naiz kapitalisten gainean eraikitako bi erreforma jarri ditu Jose Ignacio Ber Espainiako hezkuntza ministroak mahai gainean, LOMCE eta LOMLOE. Espainiar estatuaren balore eta identitateak irentsi eta espainol gisa ezin nahi gaituzte. Eta aldi berean, merkatuaren logikaren arabera programatu geure burua. Horregatik, ikasle abertzaleak antolakundearen epe motzeko erronka lehentasunezko bost lan lerroen baitako borroka lokalak eta alternatiba errealak eraikitzea izango da. Bestalde, 2013-2014 ikasturteko helburuak ondorengo hauek dira. Lehenik eta behin ikasleriarekin eta ikasle mugimenduarekin elkarlanean lan egiten ikastea. Erreforma ezberdinen aurrean berriz honako jarrera hartuko dugu. LOMLOE unibertsitateko erreformaren gainean ikasleria kontzientziatzea. LOMCEren aurka ikasleria artikulatzea. LOMCEren aldekoak, inposatzaileak edo interesatuak interpelatzea. Eta Euskal Herri bezala LOMCEri erantzun bat ematea. Gaurtik aurrera hezkuntza sistema euskaldun, parekide eta ezkertiarraren eraikuntzan presente izango gara. Halaxe, aste honetan izango dira Goierriko ikastetxe ezberdinetan aurkezpenak. Ikastetxe jakinaraziko zaizue data eta orduaren berri. Hezkuntza negozio bilakatu nahi dutenen ametsa izan gara. Hasi ikasle matxina da. Zerretzu aldatzak eta altxa. Ikasle, batu zaitez gure berrekara.